berezia da liburutegian eta liburuen munduan. Alboan dakuia gurekin Iñaki Agiriano, ezagutuz ulertu eta ulertuz maitatu, egitasmoko, bultzatzaileetako bat, aurtengua behia inja, irakurritue, baina 58 lan oker espaldiman haue ikaslek parte hartu daue, bada marka, zela moldatu dira, zelako lanetan eta ibili dira. Orokorren lan oso politxik izan digez, maila honekuak. Eta horretxik, guretako zailena izaten da aukeratzea hiru honenak. Hiru baino gehiago izan diez onak. Baina, azkenean hiru zari jartzen ditugu oinarrizetan eta horren beharra eta horren biharrez, hiru aukeratzen ditugu, ezta. Baina gehiago egon diez. Onak eta, baina beste baterako, baina orokorrien oso maila ona, emuten dago egizera. Kontutan hartu bio gainera, azkenin gure asmoa da, generazioen arteko transmisio hori da, mantentzea, ezta, zela bait. Garbi dau, azkenen urtetan, ez dela garai batien moduen, ezta. Oindala 30, 40 urte eta berandutxo igual be, familiak, familia zien generazio ezberdineko familiak etxeak gehienetan askotan behintzatez, eta hori apurka-apurka galtzen ari da. Eta hori familia gehienak, itxonamonak igual etxe baten, seme-alaba beste baten, eta familia mota desberdinak eta oso diferenteak eratzen ari diez gure gizarte honetan, eta hola da, ez da. Eta oindala urte batzuk, 2006an hasi gitzen nien, biblioteka, zer egin gehike liburuaren egunaren inguruen eta abar, pentsa benun, ez da egit, hori ikusitxe, aukera hon bat izan zikela, pitxima, belaunari desberdinak elkar batu, ez da. Eta hola, orduen emon gutzen beste izen bat, katai eten barik, kate begi horrek lotuaz, eta simbologia horrekin, pitxima adirazteko, ez da. Katai ez zala eten eta moztu enbier, eta saiatuz generazio desberdinako pertsonak eta umiek kasu honetan elkar jarriz hori mantentzen, ez da. Eta gero horti, bilakaratxo bat euki dau, eta justo 2012an hasi gitzen beste lelo berri honekin, Mari Carmen Arrietak, beste lankide batek, esan, ikusi, zeitxek ez dut jartzen, ezagutuz ulertu eta ulertuz maitatu. Oso politxea da, horixe, eta egixe esateko, bada hola, ez da, personi ezautuaz, ulertu itxen da gehiago, eta ulertuz, jauzik maitatzea, ez da. Eta, lelo horren azpixen, doi ez gero, biografi lehiaketa hau. Eta ze garrantzitsua generazioen arteko transmisio hori batez behi gaur egungo gizarte honetan, ze amamak eta ilobak euren arteko harremana badau, baina gaur egun bizigaren gizarte honetan gaztiak jakitea gure amama, gure aitonamonak zela bizi izan zean, hori be oso garrantzitsua. Hori da, ni seguru nau, eta galdetuta gainera, ume askok, justo ariketa honekin jakin izan daue zelan bizi izan ziren euren amamak eta euren aitzitik, ez da? Eta, azkenengo 60 urte hauetan asko aldatu bizi modua, eta gure gizarte haue bai, ez da? Eta batek untxe bertan, amama batek untxe bertan ezateu eskun, ez da? Guri ezke flipa utxe hauen, nik kontau ala entzunte zintxunakin, ez da? Hola da. Batzuetan, ondikan, egorak oso gogorrak bizi izan zilako, ez da? Gure Espainia honetan, gerra osteko bazielako egora oso solatzak, eta familiak azul onditxe hauek, diru gutxi itxetan, eta hortan miseria eta bizimoduak gogorrak eta latzak. Heldu nazazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begiradan. Orain arte ez dut aurkitu, abagunerik onena, aitortzeko besteen aurrean niretzat zu izan zarena. Ezkutuko zaindaria,
sargia bidean, babestu nauzu behar izan dudanean, inork ez bezala, zurekin lo hartzen nuen, nire egun ilunetan, zurekin amets egin dut, gaur gauean. Gurekin dako, gaurko protagonistetako bi, Nikole eta Pilar dakote alboan. Bueno, Nikole, gaurkoan saritua izan zara, amaman biografia hori idatzita. Bueno, zelakoa izan da, esperientzia hori, amaman biografia hori idaztia, informazioa batzeia eta... Ba, politxa izan da, aparte bai jakindot gauza gehiago nire amaman bizitzei buruz. Eta ba oso esperientzia politxa izan da. Zelako izan da, hor informazioa ebilizara mamakin batera lantzen, behari galdeketan, zelako izan da prozesu hori? Bai, ba, bildu nitxun kuaderno baten galdera pare bat, eta gero ba, inotzan nire mamai, eta ba, berak erantzun inzustan, eta nifan nintzen idazten, gero biografian idazteko. Nire mama Pilar, 1941 azaroak 19 jaio zen Lete garaiko baserrian. Bigarren mundu gerran murgilduta zeuden, Frankoren agindupean. Leteko baserrian bizi ziren ama aita eta 10 anai-arreba. Beraz, azpigarrena zen. Pilar, gaurkoan, zeure biografia gutxik bera irakurritxe hemen, hilobiak gainera, ez da zertan sentidu duzuna momentuan? Bai, bueno, betik izaten da gauza ona dana, betik hori izaten da, porque gure bizimoru latza izen zan lehen hau. Orduen, oin nahiko ondo bizigare. Horrezatzu hor barruan, hasi danean zure biografia hori esplikatzen eta... Negarra horiak, baina ondo zan dau. Ondo zan dau eta nire bizimoru oso latza izen zan, umetan, porque ama ijaten 7 urte naukela, eta, bueno, lehenengo anaitxo bat, 16 egun lehen hau, eta gero ama, eta, asko ginen, eta, bakitzu. Orduan izaten die gauza latzak eta penagarretxek eta danak, baina, bentsat urten gauen aurrera, eta, gero, eskondo nintzen, da, gero eukin hauen lau seme alaba, danak ondo daz, eta, aposik. Oin posik ondo bizinaz. Eta gero etorri zen hilobiak inako lanari esker, saritxo bat irabazi hau oinkoan. Zer suposatu izan dago zuretzat lan hau iten ibiltiak? Noiz hasi zinean, zenba denporan ibilizara hau iten? Ba, entregau bigauen isa jabete bat lehen hau orduan, indala 2 jabete dola hasi nintzen informazioa jasotzen eta biografia idazten. Karlanian indako zerbait izan da, beak aldeketan dutzun, adi gotezan raten ditzen edo? Nik errazei nauen neurie, erraz nauken, nauken pentsau biherrik, banak isen, orduan galdeketan nauzen gauze esaten dutzen, holan izen da, da hu izen da, eta hori. Nik nauen uste nauen zala, gauza pasatako gauza bat, nauen uste hainbestera ileuko gitzenik, baina, ondo. Biografia gutxi bera kompletua irakurri hau bizitzako dana, eta zori bide mungotzun horrek, konturaketako, amaman garaixek eta zelakoak izan zian, eta... Bai, eta lehen josok esan dau, oingo gaztian biziz moduak, eta lehengo gaztian biziz moduak oso desberdina diela. Lehen bizizien baserrixetan, eskolara fanbarik geixenak, baserrixetan lanitzen, eta bizi gare internetakin, jolas pila batekin, superondo, ez dauko lanin biharrik, ikastolara faten gare, eta nahiko bizimodu gobia dauko. Lehen ze gutxikin eta zela bizitzez nien? Nintzen nien, enak isen erderaz. Eta erderaz ez gak isenok, beti kastigaute egingo zen. Oseak ez gak isen franko denpori esan. Eta, baina kastigu hormana begire, eta ez dakizen bat, eta orduen izen zen nahiko latza. Baina, jakixen erderaz, eta erderaz kasi biezan. Gure denporan izen ziren oso latzak, eta ez gauken dirurik, eta ez gauken ezebe, eta kamioi pez, etxera bateko, lokotzarie, baina, gero, oin nahiko, ni posi bizina. Ta saidazu belarrira, beste behin mesedeza mama, zure bihotzaren zati bat, eramango dudala.
52 urterekin izan zuen lehen alaba, eta 8 urtetan lau seme alaba izan zituen. Gaur egun 11 biloba ditu, eta oso haurtzaro zoriontxoa bizitzen ari direla uste du. Horrek pozez betetzen du.